puntu bat da, 2015ko irailaren 24an egin da Eusko Jaurlaritzaren akta irakurri eta ontzia da. Inok eskatzeko gogoa. Hau bat ez egon gero alkatetzaren dekretuen barri honetiraz, berreundairu baser bat barizteko udal izentzia. Berreundairu eta lau bakioko argindarraren zerbitzuen kontratua erautzen dauzan administrazioen prosua berezien eta prestazioen teknikoen horietan patrozinari eta diruantzei buruzko atal batzuen ganeko txostene egiteko kontratu zibila egitatzen. Berreundairu eta bost, etxien bitarteko horma konpontzeko lizentzia. Berreundairu eta sei, goi arkitekto batek partikularei udalari eman beharreko duetza tekniko eta urbanistikorako zerbitzua komunitateei bako prozedura negoziatu bidez kontratatzeko espedientea eta kontratua laupetzeko administrazio klausura zeratzen eta teknikon horria onartzea. Berreundairu eta zazpi, kulturetxeko gela bat erabiltzeko udal baimena. Berreundairu eta sortzi, leioak aldatzeko udal lizentzia. Berreundairu eta behatzi, aparkaleku batera sartzeko arrapalan posteak eta eskuan aldatzeko udal lizentzia. Berreundairu eta mar, irizgarritasun plana prestatzeko edo okitzeko diru-laguntzak eskatzea. Berreundairu eta maika, gazte ekipamentuak prestatzeko okitzeko diru-laguntzak eskatzea. Berreundairu eta mabi, eta mausket hirugarren igunekoaren tasaren errolda onestea. Berreundairu eta mazazpi, berreundairu eta mairu, eskaietako, atzeren guneetako behirateak garezkeko lizentzia. Berreundairu eta mala, zutea garezkeko udal lizentzia. Berreundairu eta malo, behio galdatzeko lizentzia. Berreundairu eta mazei, urkitzi gaztetxeko guraso alkartei behatzen berroi eta hogei euroko kopuru emotea Dunien bezperako zugaren ekitaldia antolatzeko lanak dira eta berreundairu eta mazazpi, 2015ko garraiaren 30ko nazioarteko jaialdia eta 2015ko abuztuen ekitaldia dira eta itxasalde dantza taldeari 2015 eta 2015 euroko diru laguntza emotea urren zuen. Berreundairu eta mazortze eskatzak zutea eta baino gara barzteko lizentzia. Berreundairu eta merezi usain bat banatzeko baimena. Berreundairu Bizkaiako patraile zeigarren etapa egiteko baimena. Berreundairu bat bezeteko txapelketa antolatzeko baimena. Berreundairu informazio gune bat ezartzeko baimena. Berreundairu dantzan egiteko kulturetxeko gela bat erabiltzeko udal baimena. Berreundairu lau bat barriztu eta arte barri bat ditzeko lizentzia. Berreundairu eta bost, bakioko udala eunda berrota bat barra 2015 errekursoa bertarazteko ebazpena. Berreundairu eta sei, bakioko udala eundairu eta behatzi barra 2015 errekursoa bertarazteko ebazpena. Berreundairu eta zazpi, ondare erantzukizunan gaitiko kalteak onartzea eta berazko diru kopuru ordaintzea. Berreundairu eta zortzi pertsona bateri, bakioko biztalen udal erroldaen inskripzioan bat emotea. Berreundairu eta behatzi, lau ibilgailuen topaketa bat egiteko baimena. Berreundairu eta hamar, kulturutxeko gela izteko baimena. Berreundairu eta hamaika, zutea eta baino gela bat barzteko lizentzia. Berreundairu eta hamabi, ondare erantzukizuna gaitiko ulpaldirik esolartzea. Berreundairu eta hamairu eskeite bat, astea pertsona batzuen biztalen udal erroldaen bat emoteko. Eta berreundairu eta hamalau, eskual eskuntza antzespena ospatzeko. Transizio mekanikosko ibilgailuen ganeko zerga arautzen dauan zerga ordenantzaren aldarazpena hasikera batean onartu. Eta tarifen, zerten tarifak dira aldatzea hor udal ordenantzaren araberan tarifa batzuta joz, hor tarifak ez diraz gehiengo tarifetara, legeak sartzen daren gehiengo tarifetara, eta izango litzateke, ganera tarifa desbarnean diren eskero,
izango litzateke danak tarifa minimoengandik danak barri igotea, hau da ehuneko 70. Ehuneko 70, bueno, horre tarifa batzuk eta goz urbilen tarifa minimoetatik. Bueno, guk pleno honetara dakargun proposamena da, bueno, ez dakitak izuen, baina tasak eta zergak aprobetako, definitivamente aprobetako eta indarrien egoteko urtarrien, prozesu bet pase behar dugu. Orduen, importantie da, aldarazpenik bada tasa edo zergetan, urrizen akabuko edo urriko plenoan aprobetie, holan, urtarrien indarrien ipinte. Orden, tasa nagusizenak eta zerga nagusizenak gure asmoa da igotea. Igotea ez, aldarazpena proposatzea bakarrik kotxeen impuesto de vehículo esaten dan tasa horretan, zerga horretan. Asmoa da, ez alkantarilla hau ez basurak ez igotea, ez modifikatea, eta zentretea kotxeen impuesto horretan, zerga horretan. Orduan, guk dakargun proposamena kotxeen zergatarako da, momentu honetan, gaur egunien, kotxeen zerga tramo desberdinetan zehaztuten da. Tramo desberdin horrek zehaztuten dire potentzia fiskalaren o kaballos fiskales esaten danan arabera. Orduan, zilindradan arabera. Orduan, horrek tramoak hor ikusten den moduen gaur egungo tasan kobretan dire ehuneko desberdintasun baten. Batzuri kobretan daki ehuneko 54, beste batzuri ehuneko 74, beste batzuri ehuneko 74. Orduan, guk hona dakargun proposamena da kotxe danari bardin tasaren ehuneko bardina aplikati. Orduen, hor taula horretan ikusten den moduen aldaketie izango zen, batzuri 3 euro igon, beste batzuri 5, diferente igoten da, porque egiten duguna da porcentaje desberdinek iguale, desberdin gauzelako. Orden hori da, dakargun proposamena bozkatzeko. Arlo honetan, dude dekoguz, eta lehenengotan galdetu, hemen ikusten dugu zelan 2016an jartzen zue 26,50, ezta? Lehenengo pausokabe fiskaliz, ezta? Eta gero, jartzen dugu kompletoena, akumuletan dana, 2016an 185, ezta? Hori nondik, zenbaki hori nondik urteten da. Ez decir, 26,50 eta gero kompleto da 185, nondik agertzen da zenbaki hau? 180, bai, hori da, dekosuz 2015koen 6 behikuloa, tramo horretan, orduan 26 tardi bideak 6, emongo dugu. Orduen hor ikusi dugu zelan akatz bat dagoela. Zehamen, gu ez dugu jakin, baina azkenien kontuekin duz, eta ez da ondo. Uste dut hor akatz bat dagoela, eta egin dozue 2014ko autokoekaz. Orduen hor, azkenean, kopu bardina ez 6 eta 7, eta lauren orduen dana aldatzen da, zenbaki guztiak aldatzen dira hor. Orduen hor, eskelelemo asuntua hor ja, ez da 185, eta da beste zenbaki da dekostu hori. Orduen, claro, zuek igual pentsa zuek, diferentzize 2015 zen izen zen 122, eta 185 da etxeko, hor faio bat da, horrein guztu dugu, eta hor faio bat da. Direz numeroa, baina filosofia da berdine. Filosofia bai, diferentzize da, diferentzize asko da orduen, eta, claro, hau guztia, orduen, claro, ikusin behar da... Bueno, claro, baina, hori hartu dugu 2014koa, baina gero 2016koan
ez dakigu zenbat kotxeak egongo direz tramo horretan, orduan da aproximazio bat. Horregatik izan da, ez da, igual 2016koan ez dauz 6, dauz edo bat, edo mar, edo orduan da aproximazio bat. Baina da, errata bat deforma. Bestean, aldaketan, hau da, bozkatzera gatozena da, tramoan igualatzea 160 gero txartu bada bautaula, ez da bozkatzen dana. Bozkatzen dana da, 160 orduen zuek... Eta aldaketa hori. Orduen proposamena ez da bakarrik zenbat ataten dugun hortik. Ez da, eta ez duzu ikusten zer ataten dugun hortik, ez bakarrik da egore bat. Baina zuk ez dakizu zenbat atako zu. Zegoen nio ez presupuesto bat. Baina zuek gano dugu presupuesto bat, 145.000ekoa, eta da 137.000ekoa, da 5.000 euro gehiago. Batxea, orduko zuentzako bardinera. Ez, hori kalkulatuko dugu barriro, hemen atzuk bozkatzen duzuna, hemen da, progresibidadea, kalkuloak zema da. Bakigu zer bozkatzen da, gure dugu jaki, hau bozkatzeko, zuzenduko da. Baina zuk ez dakizu. Presupuesto bat. Presupuesto bat, baina ez dakizu ze onino ez deko zuzentzoa. Presupuesto ona egiteko... aproximazio bat izan behar da. Ez que dau, 8.000eko diferentzi bat dago. Edo ez, hau da, adibide bat. Presupuesto bat, orduen, ez que hau proposamena aurrera bedateko edo boskatzeko, ez que diferentzi haundie dau, eta ganera... Baina guk ez gauz hemen boskatzeko zenbat atatzen. Zuen bakarrik egiten zuen iruro eta marra, eta jazta. Ez que burua ez da zenbaki konkretu bat atatzen. Ez que zuk ezin zu atatzen zenbaki hori. Bai, presupueste bai. Baina hori zuzenduko da eta aurrekontuan jarriko da. Ez horregaitxik direz aurrekontu. Baina ni ezin dut boskatu hau, taldea ezin dut boskatu hau, baizkoa, por ejemplo, espakigu zelako impactua edo presupuestoa zelan egongo da. Baina zuk ezin zu jakin. Ze hon nio ez deko zuzentzu. Zuk ez dakizu zenbat behikulo de 250 caballos de potencia eukiko zu. Hori argideko. Horregaitxik. Bai, zuen arabera, 70 jartzeko zein da orduan. Hortik zer gure duzu eta. Hortik ataratzen Buru ez dakin zenbaki konkretu bat atatea. Helburua da, proporzio beran egotea da. Eta zer eta ez 75. Ezin dut, porque 75 eukiko zebelako impacto negatibo haua tasa guztian hau da. Guk egin duguna, tasa aldatzaren helburua ez da rekaudazioa. Osea, zerga, parkatuz, ez da tasa. Zerga aplikatzaren helburua da justizia sozialan oinarrituta eta progresibitatean oinarrituta uste dugu, ez dala justoa. Kaballo fiskal gehien alta gamako kotxeak tasaren 150 ordaintzea eta herrian kotxe normala 160. Guk uste dugu hor dagoela justiziaskoa ez da proportzio bat. Hau da, urteetan darogula grabatzen gitxien, porque proportzionala da, alta gamako kotxeak deki esan herritarrak proportzionalki ingreso handiagoak upiten deuriez. Orduan, kotxe normala deki esan herritarrak dire herri honetan gatzen dekienak aurrera egiteko de ingreso txikienak. Hori da, guk egiten dugu irakurketa, eta uste dugu dela irakurketa logikoa. Uste dugu, ez dela justoa, justizia soziala aplikatzen badugu, uste dugu, herri honetako mundu guztiak eukin behar deuela tasaren 100 bardina aplikatuta. Ze bestela gauz, gitxien dekon herritarrari, kotxe gehiago direlez, gitxien dekonan herritarrari, como son más coches, sacamos más dinerito, y al otro, como son menos, no aplicamos. Nosotros decimos, no, vamos a aplicar a todos lo mismo por justicia social, no por recaudación. Uste dugu, rekaudazioa
medida honegaz handitu egiten dela, claro que bai, baina guk ez dugu zerga aplikatzen rekaudazioari begira. Zio justizia sozialaren ikuspegi horretatik. Guk egingo duguna gure kontuan da, zuzenduko dugu taula hau, edo jarriko dugu numeroa, aurre ikuspen badalako, ganoraz, eta zuk dinozun, porcentaje hori zuzenduko dugu. Baina guk ez dugu aplikatzen hau diru ataratzeko, sino uste dugulako aldatu behar den tasa, dala hau, pertsona guztien bardin egoteko tasa. Eta ez hori bakarrik. Zuk esan zu, ¿y por qué no en vez del 70 subimos el 75? Es que da la casualidad de que bakillon dekogu tasa altuena estáis, baina median baino altuagoa. Orduan, zetako igoko gu gehiago. Osea, que zuek bakarrik egiten zuen horren arabera, ezta? Ez duzu ikusten plan de ajustea, por ejemplo, horren arabera ez duzuen hau egiten? Osea, hau da apartez del plan de ajuste. Hau da, hartzen dugunera akiba justizia soziala aplikatzeko herri honetan behingoz. Osea, da, justizia soziala bakarrik, bai hemen dauz. Plan de ajustea kontutan hartuko bagente, igongo genduzan, tasa guztiak, incluso, tasa jakinda, dekogun estudio ekonomikoagaz, basura, negatibotetan direla, positibora jotzeko, igongo gendu neuneko bosta. Gure proposamena da ez igotzea. Uste dugulako, ezin garela beti egon ikusten, oneri grabe gehiago ateratzeko plan de ajuste, claro, plan de ajustea dinona, baina gure momentua da hau, eta badakigu gehiago rekaudatuko dugula era honetan. Baina, horrez atezua justizia soziala, baina eskenien hemen dauz, eurobeta zelan igoten dakiena. Claro, alta gamako, claro. Alta gama, ciklomotores, baina damo hori garoa, oso gitxi pagatzen, oso gitxi urte askotan, oso gitxi. Eta gure medida no beneficia a los 5 o 8 vehículos de alta gama, beneficia a los 507. Creemos que es, o sea, lógico badala. 507 del total son el 38% de la población. Vale, baina beste gama dire 6. Ese baina ni uste dugu, hau egin behar dela, ez dakiz entxu baten, eta ez bakarrik guzti. Jake hau egiten zoazera, beste modu baten. Jakin behar da, plan de ajuste zelan jango da, jakin behar da, ingresos gastos presupuesto nahi, jakin behar da urren urtien zelan jango garen. Udalkutxa uste dut, egun da 10.000 euro pagaber durez urren urtien. Udalkutxa ingreseko duzkuen urren urtien 10.000 euro gitxeago. Horren, uste dut, hau eiterakoan bebai eukiu hor dugule. Ez dakit beste zentxuri, ez bakarrik justizia soziala eukitxea. Justizia soziala eukitxea hor duen, danak eukiku barnean eta ez da. Bakarrik... Zein da zure proposamena? Gure proposamena, lehenengo eta behin, gure proposamena izango zen, hau ez bozkatzea dugu. Baina ez dekogu denborarik. Gure galera bat eukidugu eta ez duzue planteatu. Eta azaldu dau, gaur ekarte honen arrazoia azaldu dau. Plazua, atzeatzen badugu, ez dugu moten plazua horretak egin saltzeko. Bai, ikusi dugu plazuak eta bada gau dina. Premian bat eukidugu eta hane egonda aukera ideiak aldarazpenak edo zer jartzeko. Eta ez duzue jarri zer. Ez, gu, eskenien preplenoa, goazara... Preplenoa da, hau prestatzeko. Ez da, hau prestatzeko. Informazioa eukitzeko eta gero baloretan. Bai, hori zuen eskubidea da, tira. Baina, horra ikusi dugu da, eta informazioa izeta holan, eta... Gunteakargu, ez dakagu, eta dozkatzen duguna da, argita garbi, hau da, guk egin dugun estudio bat, hau da, providentzia bat, esaten, alkate moduen, udaleko sekretarizoari proposamena egiten, eta boskatzen dugun bakarra, boskatzen duguna ez da zenbarreka batuko dugu. Sino, 160 bardintzea
dana. Ez dugu, gero etorriko da berokoa. Baina, orain kostatzen duguna da, 190 igualatzea. Eta bardine zenbat... Ez da bardin. Baina hon nio, ez dakizu, zenbat. Suposatzen dugu, joango da laborantza. Ara da, bueno, agosto ya mesetara, gaur eta azkeako aprobazioa ja, dago, 30 astegun informazio publikoa eta dira da, eta gero dago aukeria alegazioak ipinteko, eta alegazioen arabera, alegazioen bat dagoz barrero penaltu azalera. Hau da, hau da tarifa, eta hori erabakizia, ez da behin betikua da, azikeratua, informazio publikoa eta dira da, ez da dugu da, 30 astegunekopean informazio publikoa dira da, eta hor alegazio presentarek ez, eta alegazio bat badago, barrero penaltu da, lehendu bat, erabakin dira da, eta alegazioak ontzat egun edo ez baditxu zen moten ontzat tarifa menpetiko aprobaten diaz, eta jaktareko oso-osori Bizkaiko aldizkari ofizialen publikariak dira abenduaren 30 baino hori. Gaurko hau ez da... Alan dabe gure ginke gure posturia zaude, zintxo horretan, eta euskatengo da ez bai, eta gure eretxetan posturia nahi dugu defendatu, eta Josu Kaskaldu dauen aprobet linean, baina guk ez dugu onde ikusten edo martzen honek proposamena. Eta horretarako salin dugu eta mesedez... Bueno, quiero perderse por Con respecto al punto 3 del orden del día, en principio veíamos correcto el planteamiento inicial que se llevó al pleno del lunes, incluyendo una modificación conjunta de tasas e impuestos. Sin embargo, al reducir este punto únicamente al impuesto de vehículos, eliminando del orden del día las tasas de alcantarillado y el de recogida de residuos, esta medida no cuenta con nuestro apoyo, porque consideramos que a estas alturas hay que marcar la que será la línea de actuación cara al presupuesto de 2016 y decidir englobar sobre todos los ingresos como un conjunto de medidas y no de decisiones inconesas. Por otra parte, el cuadro de modificaciones de tarifas en el impuesto de vehículos a motor presentado en este pleno tiene una rata al utilizar el número de vehículos de 2014 para el cálculo de ingresos de 2016 y, sin embargo, para ingresos de 2015 utiliza los vehículos de 2015. Por lo menos se podría haber utilizado el mismo número de vehículos en los dos conceptos. Esto supone que la subida de recaudación de que se habló era de 12.963,08. Realmente queda en 4.000, con esta corrección de rata quedaría reducido el ingreso a 4.996,51. Por lo tanto, se reduce el interés de este cambio y la modificación se convierte en una cantidad simbólica que no cuenta con nuestra aprobación. Proponemos estudiar todas las tasas e impuestos en conjunto y censurar una modificación global de todos ellos en función de las necesidades de los servicios prestados y del presupuesto para el próximo 2016. Estimamos que para vehículos convendría, por lo hablado en el prepleno, por lo menos el importe que se habló en el prepleno. Basuras y alcantarillados seríamos partidarios de revisar y ajustar al alza progresivamente en varios ejercicios hasta equilibrar el coste del servicio con los ingresos por tasas. Bueno, ni pentsando, erantzuna bardine dala, dana dala hor, esaten dozu alcantarillado eta basuras al alza, alcantarilladon... Zer dugu berregin ditu, revisioen bar direla biak, eta baina... modifika hori bar direla, inbar badire, ez dakigu, inbar badire goraka eitea igual, depende zimatik badan, progresibo gizite igual egin dute guztia, oza, azterkin bat da. Guk hor pentsetan dugu, bueno, pentsetan dut, preplenora eroagendunean informazio dana, hemen dauz bi estudio ekonomiko, bai alkantarilladoena eta bai basurena, alkantarilladoena, bueno, badakigu dano, tasa bat dala, beraz, tasagaz egin behar duguna da,
zerbitzue betetu edo zeron gelditu edo alik eta zerotik hurbilen gelditu. Alkantarillatuaren estudio ekonomikoa udaleko teknikoak egindakoa superabita emoten deuela argia saldu gendun, orduen, hemen jartzen dugu anera, txostenak hemen dagoz, txosten honek dino superabita dauela, beraz, hau ezin dugu ikutu, ze superabita dekon tasa bat, ja superabita aukitea bakarrik, ja suposatzen deu, ezingo ginkela onartu superabit hori. Basuretan, bukarri izan gendun, estudio honetan, ikusten gendun azala, eskauzela estudio honegaz, eta honegaz bebai, sartzen zirelako participación en gastos de estructura, basurana, argi esan gendun azan, hori, emoten deuela defizit bat, 53.000 eurokoa, baina gu eskauza dos, participación de gastos de estructura egiten da hausnarketa horregaz, 82.000 euro markatzen direlako basurak, suposatzen dutzola gastu hori, udaleko estrukturari, edo aurrekondaren estrukturari, kenduta gastos indirektoak. Orduan gu horregaz, eskauza dos, orduan pentsetan genduna zala, defizitar, sala apur bat de coger con pinzas. Abestean bere, eskauza dos, gastos de estructura. Ibia, egon gara begiratzen, aldizkaidez interneten, egon gara begiratzen, eta argitagarri agertzen da, Ibia, bienes muebles de urbano, eunean gauzela aproximadamente. Egunean gauzela aproximadamente. Beraz, hemen subida bat planteatzea oso bat zagota. Pentsetan dut, argumento honek importantea da maiganean jartzea, eta orduan, tasa honek dana, tasa kalde batetik ezin dugu revisatu, esaten, igongo dugu tasak urtero uneko bost, porque tasak betetu behar den zerbitzua, eta punt. Eta Ibia topean gauz, beraz, zementerizioan falta da probetako, baina hori dengo aurrera, beraz, guk proposatu genduna zan, plenora, bakarrik ekarri behar da, modifikatzen den tasa. Orduan, guk pentsetan gendun, edo eta horan azaldu gendun, margena geunkan arlo bakarra, zala, behikuloa. Orduan, horregaitik ekarri dugu, behikuloana. Eta hemen planteatzen duguna da, behikuloa parekatzea euneko 70. 2010ko datuak aintzat hartzea, edo 2015koa, hori gero aurrekontua egiten danean. Cuando se hacen las cuentas hay que hacerlas con el mismo criterio unos y otros. Vale, Si los ingresos de 2015 has utilizado los vehículos de 2015, por lo menos utiliza para 2016 los vehículos de 2015. Ya está. Vale, ahora está. Hay que hacer. No le des vueltas y a justicia horrez gain, segurra gongo da, eta nik ulertzen dut, eta dire taulak eta dago, baina dago. Horrez gain, zuek ekarri duzuen eta eramazen duen plenora, osaren bat behar. Esan ditek. Baina aurretik egin daldumen hori, eta gainera, esaten badire dela informe bi, eta horren arabera esan direla mugitu bat, eta gero, urrengo esan dire da, esauzela dos, horrek zeraki, estudioetaz, Ez, más a mi favor, porque gastos de estructura... No, guk esaten dugu da, aztertu inbar badire, aztertuko duguz, iruen artean, ze hor indiko lana, dau, nikari bat inde, eta gero, zuetan zaregon, edo ez, kontzertu batzuk azatoz, edo ez. Orduan, esate zaure da doz, baina ematen dagoen emaitxe dala deficitario, orduan, ez da logikoa. Ez da kriterio behin. Orduan, jakiteko guztio badoz adoz, deficitario muten daue, edo horrek kontzertuak ondo dauzken, zaren dugu aztertu ezagun guztion artean, eta ajusto egin behar bada, al alza o a la baja de la alza dela, ajustatu dugu.
buruz. Eta asko bada, edo ez basuratan edo emoten badau, ez dugu ingo urte berdinen. Hor badau gaz bat edo zati bat handie, ingo du. Ez, hartuko dugu bat, la más fácil. Ez dut ulertuen. Pentsau, zaborretan dagoela aldea handie ingresu eta gaztuen artea. Gaztua direlako askoz gehiago. Eta igo behar dela. Tasa urriteko gasua. Baina asko da. Gure arabera entendu gure iztu eta zen dugu, ondoko urriteko gastu hau igo behar da, hainbeste dugu, hau asko da. Igual ez du igo behar lehenen urtean, bezik eta progresibo, eta lau urtetara. Adibidez. Eta ez, ditzi hori tasa, hor dau, ez gauza konforme zerakin, eta hartuko dugu vehículos. Y por justicia social, al 70%. Sin saber si el resultado va a ser el que esperamos y no, y la justicia social puede estar igual al 60% y al 40%. Igual al 70%. La justicia social. Eta ez da bakarrik, se le baja a los que más tienen, y a los caros y a los que más se le sube. No, se le sube a los que más y a los que menos también. Y a los tractores, y a las camionetas, y a todos. Menos aún. Hori justizia txalia, eta holan defendatzea, ez gauda dos. Uste dugu dala, erraza esati eta ari ba, baina ez gauda dos. Eta ez gauza dos, horreta. Eta beha zuen propospena, eta zan ez, haber traído, no haber traído, no. Zan gero, nori. Ez, bukau. Gertaten gana, eta harren osoegaz, eta osnau, zer gertaten zaigu, pagula urtea jauna gainean, eta klaro, horra egiten duzku, presioa, baina. Eta dos da, eta egin behar da, urte bukatu baino horrek, izbestea dut baina ez gauza dos. Puntualizazio bat bakarrik, hori 1,70 ez da, porque digo, da, gitzi gora bera emoteko zenbaki berdin, en el ingreso. Horregatik da. Es da, no, se me ha ocurrido y ahora y podíamos hacer el 40 o el 90 o... Eso es para... Es que a mí se me ocurre otra cosa. Pero para dar igual ese resultado... Vaya, es que esa como si hubiésemos cogido, echamos al aire un montón de pelotas y ha salido del 70. No, pero también está en la contra del discurso, no, el 70, porque así hacemos justicia social. Bueno, ¿a poco es eso? Es la del 70 porque hacemos justicia social. Es la del 70 para hacer justicia social. Da el mismo porcentaje para hacer justicia social. Si es la verdad y todo. Vale, bueno, nik hemen pentsan dut, ganera gauzela larre luze duten tema. Zer da proposatzen duzuena? Esan hori. Georetik gura dugu martitxen izan lotu behar garen, martitxenean edo lela gota bakotxan... Gu benetan, esan dugu, hau uste dugu proposamen bat botatzeko bazeu zer gehiago behar da, ez da denborari, bale. Osea, ingo dugu hau porque es mejor el remedio que la enfermedad, ¿vale? Hori non dino? Vale, porque hay que hacerlo, eta egitera, eta denbora horretan, bai, informazio gehiago behar dugu, lantzeko edo zeu zer atateko amendik gora egon gehiago edo bitxiago. Gure idea da, asmoa da, bakotxak proposamen bat badeko, botati egongo egunetan, eta martitxenien adostu, zelan lotu behar ingerseko teniagaz, eta hor adostu, eta pleno bat extraordinaria egitea egunien, eta hor buskatxeak. Vale, orduan, datorren astean, pleno extraordinario bat ingo dugu, ez duguna egingo guk da, borrokatu, guk bai gauz oso, ez dakitzean izan, arritxute, ezken duen espero, hau paseko zala, porque hau pasetan, hau paseko zala, pentseko bain dut, harina jartzen dugu batzara. Guk ez deku, gu eskoa zemen, edo eskara etorri hona, horma baten kontra esnoteko. Nik pentsetan dut, hau plantietako denpori egon dala, aztertuteko, baina, nik pentsetan dut bebai, eskarela horma baten kontra esoango, eta gu hemen inonganetik hau boskatzera inor behar. Argi dekunetan, egon dala denbora eztabaidatzeko, baina pres gauz datorren astean pleno extraordinarioak egiteko. Hori bai, pleno extraordinarioak izango da eguenean, porque martitzenan, claro, ganera da,
48 orduko epea mantendu behar da? Informazioa. Bale, orduan, traktoren, hombre, ez, guk ez duguna egingo hemen da, postura haukin da, gehiengoa, horma baten kontra, jo, ez dugu, oza, guk ekarri dugu hau, plenora, erabakita, edo, ba, bueno, toca aprobar las tasas, toca tomar una decisión, orduan, parkatu, Baina, pentsetan dugu, egondala denbora, eta hau planteatu alzara, martitzenean, edo batxo. Eta, jakingo barenke, errata bat dauela kuadroan, porque eskara konturen, bueno, 2000 eta, oza, kalkuluak eginda dauzela, 2008-tik, 2008an indarean, zuzenduko benke. Orduen, bale, martitzenean koordinazio batzarra da, orduen, igual zu ogasunekoa zarenez, oza, ogasunekoak... Martezen inbertan, bai, egosi bat esan dut. Txan. Luzetu egitetan hau. Bai, poizu zeuren bergie, sauz, behitu erlokure, esaten egosi asko, ez da? Ez, luzetu nire moran, ez, luzetu gorot esan, eskarela inora jakan. Bai, zegoetan zera luzero eta orduan dugu gestuko erarik esaten dut, Bai, nire moran esan, ez dut problema, Horra etxika egizitak dut, behitu zeu erlokure zertan dozu zeu, esaten zer edo zeu, eta orduan reunirako goto egongo dire. Y además, esto voy a decir en castellano, pues claro, como el tiempo apremia, yo creo que las culpas las tenemos todos. Y vosotros por no haber convocado, por no haber estudiado esto empezando en septiembre, o sea, las culpas las tenemos todos, no vamos a echar la culpa a nadie. Lo que hay que hacer es resolver las cosas. Y ya dije yo que había que plantear esto conjuntamente, había que ver todo esto, o no lo dije. Y he repetido hoy otra vez, o sea que creo que está bastante discutido. Y la semana que viene, pues el mismo martes, si se puede hacer, pues el mismo martes se hace y ya está. Vale, bueno, goizera bera ez dagoela... Ba, egusten nie, martizien espada egusten nie. Ez, dana dala... Entzetan da, igual bizer lotua gara. Bizer lotua gara. Bizerko ez dago, ez dakik duzelan hasi. Nik gura dut, igual izango da más tratable, un representante o dos de cada partido y que desmenucen todo esto. Y así se avanza más, porque si estamos aquí todos y no sé qué, no avanzamos. Cada partido que diga dos representantes, bien sean concejales o no sean concejales. Esan dakoa, guretan dugu, eta zelan atxoa igual, beste zenbaki batzuk egongo ziren, baina azkenien, azkenien zuek posatzen dotaten zuen informazio bat, ez da? Dotaten informazioa, baina askotan, ez teko informazioa bakarrik, ez da gu lekturarik, ez da gu jode bat opin berdu dana, ametik bestetik, eta horren hori, jentiera nadeko, eta, tardetan, gure baita, eta, ikusi dugu, eta, goaz lebal lantxein deuzek orduen. Eskako zure hurren hor bestakit, Ez, doziena, honena izen bazala, bizer eginako bagenke, baina bizer esaten dozue goizetik dala, no? Inote, bizer, dan honarkin etxeko ez da bere, Ez, hiru persona, hiru edo lau persona. Pero que vengan, igual en un partido puede haber gente que lleva el tema económico, pues en vez de que venga el concejal correspondiente y la persona que lleve la contabilidad o la orientación económica, ¿entiendes? Para discutir, para luego que el pleno acordemos lo que ellos decidan. Bueno, hori ya bakoitzak erabaki behar den olbidatzen batzarera. Pero tiene que tener autorización del pleno para eso. Nik hori ez noa, hori eskoa boskatzera, ez hori alderdi bakoitzak pentsatu beharko den norbidale batzarera.
informazio ikutuko behar horretan mar azten egun dumekak eta jaiokak. Naturales. Ez, zukor kalendari da nire duzun. Vale. Zer gu kalendari da behar? Gero eredua urgentzazkoa da, deigarritzen, eta primera ez da egitea Bueno, ingo ez bat, datorren azkien lotuko gara... Vale, egin dure orden da. En bede batzartu hasi de... Gebera bere ez da datorren azkien. Orduen egu, bakotzak botatie, eskeitie danari pase, proposamena idatziz, eta lotuten gara. Pero, ¿veis más o menos está, Aitor? Baina da todo Vaya, sí, pero hay que allanar el terreno. Y mañana podemos allanar el terreno. Y luego, sobre eso que allanemos entre todos, hacemos las propuestas. Si no es más que un trabajo en equipo, no tiene más. Pero yo creo que primero hay que hacer las propuestas, estudiarlas y luego allanar el camino. Sí, pero porque vas a allanar el camino de qué si no hay propuestas. Mira, Aitor, ¿Qué camino hay? si hago una propuesta, me contestas, no sé qué, en cambio tenemos que saber cada uno en base a qué va a hacer la propuesta. Y estamos todos, el punto de partida lo acordamos todos. Bueno, bizarra zure? Bizar lotuko gara? Noiz lotuko gara, atzaldien? Ogasuna batzordea, bale? Gero ikusten badoz... O sea, mañana no hay entonces, sí. ¿Bizar pasamos? Vale, va a poner botas. ¿Se puede a las 6? Mi propuesta es, a las 6 se puede. Muy bien, va a ser pronto. 6 y medio. 7 mejor. Esa te suena. 7 a la 1, 7 a las 2. Dice esas 7. A las 7. Sí. Vale, Lo que pasa es que mañana yo entiendo, Amés, que yo mañana no es que vayamos a tener, bueno, cada uno tenemos una propuesta ya pensada, pero mañana es aunar criterios. Aunar criterios y de esos criterios que salgan las propuestas. Vale, eta badala, igual, eurrengorako egiten duguna da, informazioa horretiaz, vale, igual egin bat duguna da, ekonomiako informazioa dana, denborak izaugaz bota, baina, bai eskatzen duguna da, porque pasaban barikoen amaikatan egon da informazioa. Orden zutiñozun ere, tabla, durek badauz, eskatu, deitu, ez dugu niomo problemari, edo zer espliketako. Claro, baina, eskezaretzako informazio hori nahikoa da. Orduen, guk egiten dugune da, guk ulertuten dugune bota, baina, kupres gauz, batzartuteko batzar estabinaria bat egin barba da, niomo problema bari. Orduen, urrengoan, nik pentsetan dut, agua horrela. Yo pregunté por qué, de dónde salía el total. Y cuando yo pregunté el total, me podía haber dicho Aitor, decir, oye, pues mira, para los ingresos de 2015 hemos puesto los vehículos de 2015. Y para los... Espera, ¿cuánto le tuvo? Bueno, y tampoco preguntaste de dónde había salido el total. Bueno, dijiste, no preguntaste que el total no estaba por ningún sitio. Yo te dije, el total está aquí. Pues bien, pero el total... Si no se trata de que si yo dije o no dije o dije... No, se trata de decir lo que pasó, no lo que creías que había pasado, sino lo que pasó. Pero claro, cuando tú me dices que ese es el total, pero no me dijiste, me hubiera dicho que el total hemos hecho en base a los vehículos de 2014 y por eso sale esta suma. Pero si tú me dices que esa es la suma, yo tengo que entender que el criterio que utilizas para el cálculo de 2016 es el mismo criterio para los ingresos de 2015.
Bale, bueno, pentsetan dut, hau ja ez da gaidatu dugule, eta, bueno, ja hartu dugu erabatze, bizer, por un kasuak, bizer akordizo batera iruten bagara, leheno haitzengo zan, pues alik eta ginen. Ez pagara akordizo horretara airetan, urren gora. Aurrean egin moduen... Mañana hablamos de las 3 tasas o del impuesto solo. Hombre, gure zunen. Osa, dana zupingus maiganean. Eta pauran egin moduen, arazoa ez dira 30 egunek, bakarrik da, bidaltzen danean boletinean, zenbat aldetan deuen boletinean publiketan. Orduen hanik eta ginen ebar dugu hau. Osa, igual, datorren aztien eguenera itxaron biderrien, igual martitzen garen bar dugu, edo, alik eta. Boskatu behar da, ala ez? Bueno, ez gertamen ez dira. Erabatzen da maiganik eratzia. Maiganean. Bueno, laugarren puntua. Hori izurtu. Laugarren puntua da, Zubirrol dugu eta marlau, bidean dagoan baserri ondotik igautentan bidearen izakera publikoaren galera hori. Hau da, hori bat, Zubirrol hogeita marlau baserria eta jaurikita baserria, horren dago bidea, bide bat erabila publikokua eta erabila publikokua dela ageri da katastuan, landa katastuan ageri da erabila publiko bidea dela eta beste plan batzutan bere bai. Da aldaketa bat egitea, pertsona zehaz partek eskatuta, eta aldaketa izango litzateke ez bide osua, baina bide zati bat, zatiren baten hori izaera publikoa bertan bere etxin, hori ondasun bide onartu, hau da bien patrimonial, eta gero perduta batek, hau da beste leku batetik egon hori izatea. Bai, hemen da horra dituten da, zein da gaur egunien nondi doan kaminoa, ez da ikusten pantaia. Eta, etxien ondotik doa, eta izango zan, edo proposamena da, terrenoan, terrenoan erdi horretatik horra pasetie bidie. Hau da, bidea da perduta egon izateke. Lehenengo eta bat, azetia batek hori bidea dominio publiko da ezkero, ezin da perdutate egin. Jurtu bihar da bin patrimonial. Hau gutxak gutzateke, jabari publikoa da, esatea gazia edo herri egiletua da. Eta ezin denak da privatizateko horrek daukon izaera politikoa, hau da, erabilera politikoa galdu bihar da, bertan bere itxi bihar da erabilera politikoa. Horretarako pleguak erabaki jartzen dut, gaurtuman erabaki ja informazio publikoa eta bihar da eta hilabete dauko elondor alegazio presentateko, eta inok ez bau presentaten bide horrek zatizia bakarrik, hau da jauregitar jauzar zatizia bakarrik horrek izaera publikoa galdu egiten dau, bihurtzen da bien privado, baina jauia ayuntamentuna, eta gero ahal izango da permutan beste terreno zati batea da. Terreno zati horretan ego da bidea. Hau da, bidea da leku batetik barik, ondoi leku barik, beste leku batetik emotik edo. Publiko izan da. Publiko izan da. Bai, ez que emoten dugu, esan zu besto publikoa galdetzen duguela, baina bakarri da semantikoa. Semantikoa, bai. Osa, izaera publikoa galdetzen da, privatu bihurtzen da, eta gero pregunti egiten da, beste franja bateagatik, franja horretik jungo da ja, bide publiko. Bien privatu edo bien patrimonial, bai. Bien patrimonial, bai. Baina udaletxearen hasi iruko de bitzeten, Jabari publiko izango da ontaren tasuna. Informazio publikoa da.
Bueno, boskatu dugu, no? Ez bada beste esateko, edo... Hau eta sorprako. Bueno, ez lehenengo boskatu, no? Baizko botoa, no? Lehenengo. Baizko botoa. Para conducir al ayuntamiento que no le cueste nada cualquier operación de eso. Y ya dijimos en el prepleno que a los colindantes vecinos de Rodí se les enviara lo que se va a hacer para que se den por enterado. Bueno, bosgarren puntua, Bueno, bosgarren puntua, azaroan 25 begire, badakizue dela indarkeria matxistan kontrako egune, orduen ongizatea batzordean, lotu ginen azan, aurten, apurbet diferenten engo gendule, eta matatxorik proposatutako adierazpen instituzional bat ekarriko gendula ona, eta hemen danon onartean, edo onartuko gendule proposamen hori, eta pleno honetan hartuko gendule konpromiso bat, urren urtien betetuko gendule, ez? Orduen, hau da, hemen irakurriko dugun testoa da, Martatxorik Pasiroskun testoa, eta printzipioz, 25ean egingo da kontzentrazioan, apurbe laburtute irakurriko dana. Orden, irakurriko dute testue, azaroaren 25ean emakumeen kontrako indarkeria desagertarazteko nazioarteko eguna izango da. Hori dela eta udalonek bere herrialde konpromisoan eta era berean herritar guztien konpromiso politikoan sakontzen jarraitzeko asmoa berretsi nahi du. Emakumezkoek indarkeria matxistatik libre eta aske bizi izateko eremu komun eta erkideak izan ditzaten. Gizon eta emakumezkoen arteko benetako berdintasunean oinarritzen den elkarbizitza eredu libreak errealitate bihur daitezan eta egitura soziala parekidea izan dadin. Herritarren bizitza kolektiboa kudeatzeko erantzukizuna duen erakunde orok lehentasunezkotzat hartu behar du bere agenda politikoan eta jarduketa instituzionalean era guztietako indarkerietatik aske dauden herrialde eta lurraldeen eraikuntza, baita gizarte berdintzalearen defentsa ere. Hego Euskal Herrian, indarkeria matxista gutxitu beharrean nabarmen handitu da 2015ko azken txanpa honetan. Eraso sexista, ugariak izaten ari dira eta erailketak ere bai. Azkeneko garaian indarkeria matxista bortxaketak, erasoak eta erailketak ezezik, zeharkako indarkeria matxista eta eguneroko mikroindarkeriak ere ugaritu dira. Eta herritarrek hori guztia barneratzeko eta normaltzat hartzeko arriskua ere azaldu da. Horrela, 2015ean berriro ere ugariak izan dira bortxaketa arriskuak. Nesken eta emakumezkoen bizitzen gainean egiten diren kontrola. Kontrol ekonomikoak, fisikoak, sexualak, afektiboak, sozialak eta kulturalak. Emakumezko askok jasan behar izan dute egunean, irainak, bazterketak, gutxiespenak eta bestelako erasoak ere pairatu dituzte. Lan prekarizazioa, enplegu falta, zainketa zer egin isilpeko sama, eguneroko mikroindarkeria barneraturik eta normalizaturik daude, gizarte eredu patriarkalaren ereduaren barruan eta horren aurka ere egin behar dugu ezinbestean. Premiazkoa da indarkeria sexualari lotutako kason eta salaketen egunerokotasun normalizatua desagertaraztea eta ezabatzea. Beren horretan diraute, gure askatasuna jai eta isialdi eremuetan mugatzen duten jasarpen eta gehiagikerik sexuali. Halaber, kezkagarriak dira lan jasarpenari buruz azaltzen diren datuak. Belaunaldi gazteetan, sexu desberdinen arteko botere, erlazioak eta balio patriarkalak azaltzen dira gero eta gehiago. Taldi berean, gazte askok harreman desorekatuak eratzen dituzte kideen kontrako indarkeria ekarriz. Gizarte eremua ezinbestean aldatu behar dugu indarkeriari amaiera eman ahal izateko. Indarkeria metera hori guztiak, bai makroa, bai mikroa, desagertarazteko bide bakarra da hori eusten dieten, edo hori ekonartzen eta babesten dituen
jarduna ezagartzea. Eta zeregin horri, geure egin behar dugun konpromiso horri gizartea osatzen dugun agente guztiok heldu behar diogu. Hala egin ezean, indarkeria matxistari eusten jarraituko baitu. Izan ere, guztion erantzukizuna da, egoera hori norberaren eragin esparrutik aurre egitea. Sortuz eta babestuz doan bortizkeria hori behingoz bukadari. Zeregin horretan beraz, erakunde publikoek, kultura agente komunikabideek, lan eremuko agenteek, agente ekonomikoek esku hartu behar dute. Baina pertsone, familiek, adiskide, kolektiboek eta arduradun publikoek ere zuzeneko erantzunkizuna dugu. Gaitz largarri honen kontra borrokan egiteko bideak ere onartu eta hori laguntza eskaini behar zaie. Helburu bakarra izan arren, ari aurre egiteko bideak askotarikoak izan baita ditezke. Autodefentsa feminista bide bat da, baina bestelakoak ere baliagarriak dira. Hala nola, beldur barik ekimena, herrien jaien testu inguruan abierazitako performance eta ekintza, elkarteek edo osoek aurrera eraman ohi dituzten ekimenak, guztiei eskaini behar zaie beharrezko laguntza. Hori dela eta, indarkeria matxistaren kontrako nazioarteko egun honetan, Euskal Herri berdintzale eta ekitatibo batin alde ditugun aldarrikapenak, inoiz baino ozenago, entzunarazi behar ditugu. Euskal Herri hori eraiki ezean, ez baitzaigu posible izango benetako demokrazia bat lortzea. Horregatik, hona hemen gure konpromisoa. Bakiok genero, arrazoiengatiko bereizkeria eta diskriminazio guztien kontra lan egiten jarraitzeko konpromisoari eusten dio. Bereziki haren adierazpiderik larriena den indarkeria matxistaren kontra. Gauzak horrela, sentsibilizazio eta prebentzio zeregina betetzen eta biktimei laguntzen jarraitzeko, udalerriko eguneroko bizitzaren eremu guztietan eredu ez sexista sustatzeko eta gizonezko eta emakumezkoen arteko benetako berdintasuna bultzatzeko beti ere fenomeno honen ezabaketa helburu. Oro bat, indarkeria matxistaren kontrako protokolo bat egiteko konpromiso hartzen dugu, zeregin hori beharrezko bide ekonomikoa eskainiz. Bueno, hau da pasatu dozkuen adierazpena, horren boskatu ima dugu. Aldeko botoak? Hau batez. Alderarik edo... Bada? Bueno, nik jozetxu eskatuko doaz, eskatuko zuiozu, eskatuko dut plena ere, erderaz egin berbada ekonomi alderdien geusek, erderaz presentu hori, eta gero geuze batzuk presentu alderien eskatu dut, esplikazio txikitzu ez, zeur orientazioa horretako eta zela dena. Bueno, niri urrengo plenoa baino lehen ezakite erantzun ofiziala, no... Vale, bueno, bai. Para los